Ongitorri dan hori. Hemen gauz, itxukirratean geure eta segune dan irrati honetan. Da gaur etorri de Berton elkarteko kuadrille matxue. Arduradune edo posera maile dakoaien Aitor Ibargutxitor da. Eneri txorma etxe barria bebai atxe barik etor da. Aitor Ratutxa, Iratxe Portondo, Damiren Toja. Ongitorri dan hori kuadrilla. Hola. Ongi ez dut entzuten. Ez entzuten? Ondo azten gari. Bueno, hemen etor da Bertoneko gentie, euren gauzekin gero. Zeuen pagini dako teganea aurrien, da asteburu honetan ekitaldi bedaku politxe bertan frontoien, ez da? Bai. Bueno, bitu, miren egaz hasiko gara. Ze ez dakitxe hemen bermion, behintxet, Miren Toja baino pasintzik dakon pertsonarik badauen. Ez da. Gero eta gitxi hau. Etxut lotxatuko miren, Bai, hombre, claro, gero eta gitxi hau. Gero eta gitxi hau. Ai ama, bai, bueno. Bai. Ondo dautxak gitxia. Bai, etxute lotxatuko, bai, bueno, esan imizan duten. Lehenoko galdeiri zeurentzako da. Amen, daku, Berton elkarti 1983 dabile lanien. Urte famosue Hor sortu zen inundazinuk eta gero danok, alkartu gari zen apotxuet aurrera zuteko. Bai, batitzeko? Eso ez, sasoipena zazan da, eta bueno, da hortik aurrera men gauz ondino, berrogeta bi urte. Ezaztasun ganera, esan zan uoldiek eta gero, ez da, inundazinuk eta gero. Bai. Zazkanien hauri, inundazio batzuk berrize danak biharrien da bat inzuien. Bai, gogorra zan, arek inundazioek. Zuri hartu intxun? Bai, Dendi edo? Ez, dendan ez, bai, almazen txikitzu betokin ju katokalien, da dana atrapaduzkun. Bueno, generu. Momento gatxatan etorten dazku ganera danok batitzeko hori, ez da? Alan da. Vale. Zeuen webgunien dino zuie helburu dela Bermeoko merkataritza indartxie eta herrize bizirik mantentxie. Herrize bizirik mantentxie azkanien jente barik, komertzizo barik bastaku herririketa. Zeintzu diez gaur egun zuen helburu nagusizek eta zelan igarten da hori Bermeoko kalietan? Badako zuie zelan azaldu hori, apurtxu eta komplikautxu da. Bai, zelan igarten da geure biharra eta geukitzen dune herrizen geure helburue beti da bardine hauri. Indartutie merkatarizek eta holan herrize bebain indartutie, ze azkanien herrize merkatarizek badauzen herrizen beti dau biharra, beti dau bizize eta aukerak bebai, bai erosten dauen antzako eta bai jentiek beste proiektu batzuk aurrera eruteko. Orduen herri bat merkatari barik ikusten da beste herrialde batzutan zuzen normalien ez dau bizirik kalitat. Eta guk horretara ez du gure heldu eta horretan gauz aurre txikitzen du bihar talde modure eta biharrasko, espadan ikusten be. Bai, geure helburu hori da, herrizen ambienti sortutie eta igartie guamen gauzela herrizentzako. Gizarte modure. Eta zu iratzi, topaten zu haulan jente gizator dala kanpotarra naztaten Bermioko jentigaz edo zu... Asko ez da? Kanpotarrak asko ez da? Bai, pilo bat. Nik behintzat, nik optike batakot, Bermeo optika, eta nik pilo bat igarten dut, kanpotar pilo batakotaz, eta gero eta herrizen
purbete euren etxiek ja, sortuten eta euren bizitzi eitzen eta ja gestotaz ikusten haulan bueltan zuteko guaz, ez da itz. Orduan, bai, askanien bermio aldatuten dau eta geupe moldatu inbigara eta ikusi horren parte ona. Oso, no? Bueno, guzuie aurrera inbaino harin hau, irugarren galderiaz, guzuie elkarte modure torsarie. Bai, guzuie apurtzu eta saldu zer dako zuen bakotxak, holan labur-labur? Bai, nik esan dut. Bai, zuk esazu? Miren, ezetuten du? Badakizu elektrodomestikuek, eta, bueno, Dazkoz begizo, bai. Atletikeko gauzetakotaz be bai, motxilek, eta boltsak, eta karterak, eta, bueno, ia. Eneritz egaz egiku? Bai, ni txakurira painde egizedakot. Da gero denda txikize, bez ez da, bueno, aldotena betitzen dut bete. Bai, dakote animen zentzako batzatekuek, jostaiuek, berane bangosokizek, gero be bai ulie horraztuteko, zerbitzizu moten zube bai. Ez da gero dutako zerbitzizu. Dana gauza handizena neure lokalan. Geure familiko txikizek bidauin dana. Eta handizek. Bai, claro. Da, bueno, Aitor, zuk aspaldi tertuliakide basaramen itxukin, baina... Ez dut entzuten. Ez entzuten? Ba, benetan esan da lehen esan zuen ezula entzuten? Esan zut. Ni pentsa... Bromatan da. Ia, itxan, segundu bet. Ostantzien nire lekun para. Bueno, cosas del directo. Ametik asko datorrelez, Aitor. Pentsatutu, hauri, adarra zoten dakotela, esan duzten lista hori entzut. Venga, Aitor, azaldu zeure Bertonen dakozune hemen papelata. Bueno, badakizuie, tarrata die josten dan etxie, bordatuek egiten dizen denda batala, horren janera, ja etxetik urtengu, eta, ja denda bat emingu, bebai ondo asesora eta bebai Bertonek etxik, ni beti esan dira potxuet, alma... Independiente, apotxuet beti neure kabuzin nahina, eta Bertonetik beti okin jote hori neugaz ez da aitorri zemabia reziratzek izan doa. Zu Bertonen barriz ezara orain ez da? Ni fitxaje barriz ez. Bai, bueno, zezako zazazun, badaku hortik aldera bat eta Bertonen sartuteko zalantxidakon komertxante edo ekitzaile edo... Bale, bitu, gauzera ekitean garrantzitsuena da informazioa okitzea, zer dauen errezen, nor dauen errezen, zelen dauen errezen, eta gero bai daukuzuzela, bai piloa kurso etxeko Bertonetik barruen oso interesgarrizek eta oso produktibut izan, gauntxo bat intzut bat, eta benetan esan oso ona esan da nire etxeko. Gero bai lantalde oso garrantzitsue dakule, ekitaldizek gerotak izau egiten duguzula, nik ikusi duten nien, ekitaldizek obi hauek eta hasi dizen nien horrek esan ostras, hau Berton bai gustaten dazt. Eta benetan horre esan txatien barroren nuen, eta horren postasune, neure postasune esan zan. Orduan, ofiziala da orduan kalera ingozu? Bai, 15 urte injuza orduan Bermion, ja urte txutiez. Eta, horrela pauso batxo komo midiez, ez da? Atxo sarratu du ja trato makinek eta hori dana. Eta, erreten lamerara guez. Han usainak albuen imingo gariez.
eta benetan, makine gizegoaz, produktu gizegoaz, eta benetan nipitzen dut Arrizek behar dauen enpresa bat, honetan 15 urtetan petxaten dut Arrizek nire asko lagundu duztela, nope Arrizeri asko muntzat, eta benetan ja eskualdien bakeu bakarrikari zelako kapazidadi dakune, eta benetan bermio imintzie gure eskualdien referente modure puntue oso importantia da, ez neuretxeko bakarrik, zeretako Gerniketik, edo Bilbotik, edo kanpotik datorren klienti asko bebai neuretxea datorrena, bebai esaten txat, bermietik buelta bat emoteko, eta ikusteko zelako gauze garrantzitsu dauzen gure Arrizen. Eta oso gauze autentiko eta guz gure Arrizen, ez da negozio batzuk beste Arrizetan askotan desagertute dauzena, edo nik izaten dutena, denda batzuk igiritzen daue, 3-4 urterako bakarrik. Baina hemen ikusten du, bertonen ganera hori asko defendi duten dela, ezta? Hori emone kontureni. Zelan gure nukleoko negozizue, komertzioe, tailer txikizek, autonomuek eta hori dena, zelan defenditen dauen euren barruen. Eta nik beti esan nahi apotxo neure kabuz jutina, ikusi dut honetan azkeneneko urteetan aldaketa bat egon dela hor. Hor zelan gestioneten dabein euren barruen gauzek, ekitaldiz egitzen, eta gero bebai apotxoet gure Arrizen barruen influyentik esatie, zer dan gure Arrizen bete beharrak dauzenak. Bueno, kuadrilla, zer, zuek posarrez hauzia aitorren integrazioagaz? Bai, super. Bai. Nik uste dut, beran ama bai. Etxetik eskapadatxo eta zabala huibilko da bertati bai. Hori behiz. Estaz un oso urrun. Urrun zuen. Bai, vale. Oso ondo. Bueno, asteburu honetan antolatu duzu ekintza berezi hau. Ze topatuko dugu, abenduak 3 eta 4, frontoien ez da? Bai, frontoien. Zer topakuan, edo bertan dauen jentiri zer altzagu esan, zer topako dauen bertan ekitaldi horretan. Eta ze mezu prestatu dozue jaialdi horretarako, zindako, lehen bide bai dako? Alterreze da, dakune berba magikue, esaten dune, ez da? Eta, bueno, batuteko jentie, eta nepe bai horredi importantzian dizemoten txat, zelan familizegaz, kuadrillegaz, lagunekaz, kanpoko kuadrillegaz, edo biharreko lagunekaz, torteko eta batuteko leko oso interesgarrize da. Produktu asko dakosuz leko tranquil betakozu umik azuteko, lagunek azuteko, Sosar jan, sosar eran, ikusi, pregunte... Gabonetarako, regalu... Gabonetarako, hori izan da, amigo invisible, eta horretarako bebai, gauze asko topaten duz. Horlako kasko dakotaz no bebai. Invisibles, mudos, inexistentes bebai. Bai, gizien bat ikusteko gure Arrize bizirita huela, ez da. Nik dakote kapazidade ikusteko beste herri askotan, beste herriko askoko komertzizugaz behitzen don lan, eta ikusten do, nipetxo bermion dela txarto, ikusitxe beste herri batxope oso txarto. Tristi da ikustie, se vende, se traspasa, dana papelak lonjatan edo bagutan. Lokal guztiz eta osutxik desarrien. Bitu nire kaldien, por ejemplo, neunagoen lekuen. Itxausti da zuri ez da? Itxausti kalien, nik igiri izan duteniko, okin izan duten aurrien Minerva, intxarena, okin izan duten relojerize bebai eskumetara, okin izan duten bestan neskabatik izan dagoena, izan dagoena Aitorrek, 2-3 urte dure izan dagoen, mueblik eta pentsaz da restaura izan dagoena, taulan, da ontsa dela urte pare bitik aurrera, neu bakarrik geratu nahi kalien. Osa, kaixoti tabernatik, daltzaingun eskinetara jute zara, Hori bezaratute dauka. da neu bakarri nau.
Osa, bakarrik, sartuten Gaixo zara hori. iritsi da. Ez gaixo iritsi da, bai. Aurreko. Katu, bai, eso ez, da berdin, bai. Urte asko. Da, sartuten zara bertatik municipalan paretik, bertatik sartun, da neure argize bakarrik ikusten zu. Gaixo arte, ez da? Ez da, benetan, penie moten dago, Bai, egize da, Penie. ez dala gauze bat bakarri bermion pasaten dana, zauk Bai, esan eso es. zune. Osea, da gauze bat herri Bai. guztizetan ikusten Bai. dana, ze askotan beti pentsaten du, eske bermion, zeo zer gauzitzen txarto, eta inozu ez, leko guztizetan da, bai, gu bermiotik be alduz gauzek aldatu. Orduen, horretan gauz. Bai. Bueno, azkanien, gauz, bizizeri gauz berbetan, lokalak, kalin zauzielakon. Bai, oso, uste dut, beti astuten da eskule, ikusko basan duen mapa baten, geudakun dirue, bermiotarrak dakun dirue, norantza itzen duen, norantza botaten duen. Orduan, gu bat gauzen erosten adibidez, AliExpress edo zelan dago erropan orain oso famosu Shein eta holakotan. Temu. Telmu eta horrek, diruek itzen dago eskaba, baina ez bermiotik, estatu maietik, bebai. Asko gustadaz, zeuen iragarki zen, hau arrigurikin zauen bidizonetan agertuten deizen, zamen jente nagusiz agertuten agertzen bat. Dauz gaztiek eta bebai dauz, bai jente nagusiz dau. Azkanien, haune jente nagusizek bizi dauenak aspaldi, bueno, hemen horrein esperientzik izedune miren da. Behin imagine, ia intxaustik alien, zelan esaten zandalen jaigirue, tabernak eta komertzizuek. Orduen, hori ekonomi dana berton geratuti bermion ustot garrantzitsua dela da. Asteburu honetako ekitaldi zegaz, hori lortu leike. Bueno, danon arte ingu, itxuki be bertanongo da. Bakizu eta. Da, ingu zeu zer. Ia, laugarren agaraz guez, askotan udalagaz, diputazioaz eta beste erakunde batzukaz itzen zuie lan. Horre, zeuek itakuzie zeuen negozizuek, bai, bueno, azkanin aurretarako dauz bebai erakundiek eta udaletxie da gana lehen interesatu bidana zeuen gan. Aitorrek kontestako osku, adibide batega, zelan uste zuie, Bertonek ahotsa aldaketa hobekuntza ekarri dauela herriko komertzizutara, bai, haukintze kontuten, hori, udaletxeko eta diputazioko horrekaz laguntzekaz. Azkanien guk... Urratu apurtxo eta aitor mesez, eneritzen mikrofona, bai, hau. Guk ekintxe preparaten du, surtien zier, pio bat ekintxe, igual ez dizdanak azoka moduren presentaten, bai badakuz geure oengortin eta oendala 3 urte geure azoki bai prepara du, ontxek izan duen modun gabon azoki, bai horretaz aparte bai beste ekintxe batzuk dakuz. Oendala udien izen zan, engen duen edano kalera, izen zan ekintxe bat, kaliek biztuteko apurtxuet, eskatu gendun permisuk ayuntamenturia hori, errekerimendu guztizek, gauzek atateko kalera, mostradortxu bet, edo zer gauze da, komertzizu kalzauen atara, edo egin euren zerbitzuek kalien. Mori politxon, zan? Atateko apurtxu eta ambientie kalitara ez da, ze hori nehitzek esan dauen modun hiltze daudana. Gerotak itxe haugaz, bai, bueno, aur gauze geu berton dana biztuteko berriro, no? Da, egiz esan da, udalagaz, diputaziogaz be lan eitzen du, ze guk ekintxe prestateko ilusinu ego guk eta dana baina dirue behar du. Da hori ez da urteten edozen lekotik orduen eurek laguntzino moten dozkuia egiz esan, geupe, geure aldetik asko ipintzen du, da eurek finantzaketaren zati bet emoten dozkuie. Ekintxe danako. Ekintxe danatarako, geupe justifikain biduz guztizek da holan, kolabora itzen du alkarregaz ez da. Hauntzek engortin ezan dozkuie baia, diputazioak eta altan emoteko geureku hau erregistre hauri asesazio guztizek, elkarte guztizek kontrolateko dana, da horre mondu geupe izena, bertan gauz martxan danak alda batera. Bai, hemen ikuste dut ganera, urronkoko galderin arire, dakula bermeo txartela, oso garrantzitsua zeuen eguneroko lanien, abantaien hautsekin guzbera, abantaieri buruz, bezeruek, horri aldizen ikusten moduen ikusten da sozio, gero asoziazioe, iragarkize, bermeo txartela,
Eta hemen dako zile bebai, gure zuen Bentaja guztizek. bentaja guztizek, bueno, da, oso erreza da, berton.com da, horri aldize. Eta hemen dako zile bebai, onura ze bentaja dako zuen, bertonen saltuten zarien, konbertsizuk eta. Bai. Politxo da opagine, oso errez. Matxizu da guztizet dauz. Igual, baten bat, danak uste dauz elontxek, Vale, hauen neuri bezan biztazu izen, nik... Zeupein bizu gutxi. Nik ezke bai pasat da, beti nuenien honetara tarjeta un roiukaz, amargarrena gratis. Da hori, ez dut itzen ze beti galduten dut. Eta bitu, ni amargarrena pagatigaz be, ni konforme. Ez erutiarren. Ez erutiarren, ez galdutiarren, eta bebai garrena, amargarrena bebai pagatiarren, bebai, igual dozt amargarrena. Jo, baina guri diferenti da. Guri txartel normal bat ez da. Azaldu aitorria, zea bantai dakoz. Kredito txartel normal bat da, debitu parkatu. Da, zu gazta edo lekotan Kredito da. Kredito da, bai. Kredito da, biza normal bat. Kredito. Kredito parkatu. Hauri normal, alzu gazta edo lekotan, ez bakarrik bermion, guk bermiorako entzu, ze abantail batzutako zuz. Hori, por ejemplo, ongoien dako une promozioe txartela gazpagata, 100% deskontu dako zu edo zein erosketatan. Datorren hilen beste bat okingo, beste promozio bat okingo zu. Amaitxu arte dakun presupuesto. Hilonetan da 1.000 euro. Horrek 1.000 euro amaitxuten dizeniko, baina, listo. Eso es. Gero ruralaga daku eintxe, akordo bat, da eurepe laguntzinen boten dozkuia honetarako ekintzetrako, sino esan izango viablie. Hemen da karabantaiak, doakoa da, komisiorik eta mantentxe gasturik gabe. Eso es. Garrantzitsue gaur biza txartela. Azkarin alzuera bi zeukuzun lekuen, da abantaiako zu, bermione erosten basun, horrek gauzetako zu, guke jentie bermion gu erosti gauzek, orduan zeo zerein bidu aurretarako, no? Incentibe jentie torteko da gaztateko bertan, bermiotik ez urteteko diruek, danon onurantzako. Bai. Iroi betera ordainketa dezakezu, atxikitako, oso... Iroi beten ez Ez dako zu komisiorik. Ez zu kobratik. Bederatxiren euroko mugarekin. Bai. Alda gehiago bai, eurekaz komentata, alda hori... Zuzen nekozariak, sosketak. Hauri, biza txartel normal bat da, Bueno... Bai, geuri da. Bermiota. Zetako normalien, banku kobrata komisio bat, ez basun uzeten, honek ez dako, ezelako... Eta gainera, ez hauz behartute bertan kutsan okitzen zeure kontue. Zeure bankun dagozu, txartela dagozu, eta zeure bankotik pasaten zuiez, kuotak eta listo. Bai, jentazko kokingoa golan. Txartela bakarrik, da listo, erabiltzen da hue, bermeko komertzizutan pagateko, da holan deskontu jasotzen da hue. Ruralan bertan. Ruralera txumizara itzen. Ruralera, bai. Ba, zomiko, gala. Ia. Ni fetxak barzen nahi, ni ondinoa. Bueno. Jo, esan biharra dau, gehu izen gala, bizkaitzik elkarterik handizena, fakturazio gehizen okintzagoena bermione. Osa, hori bermioko jentik, eskertu inbidatxo. Zemat, diro? Ize 2 milioi, pasan urtien. Bai, gehu izen. Osa, bizkaitzik pilo bat elkarte gauz da, bermioko jentik, eskertu inbidatxo eurek erabitzi gaitxik da parte hartzi gaitxik honetan gauzetan. Hori odola emotina gaitxik beti izaten da Euskadi dela gehiago. Odolo gizaren emoten dauena, izkarra konformako eta aur mantenduko gara. Aitorrek esan dauena txalo bat ingo txagu, bermioko jentiri. Bai aurrera ze txalo gizau aldu zokin. Vale, urtien zier, kampaina eta ekintxe ekin ju berbaputxue, de pilu dako zuela, sokak, jolasak, jaialdi berezirek. Badaue horretatik, ekintxe danatatik edo kampaina horretatik bat dino zuena, hau urtin zehar, hainbat dauz, bai hau, adibidez gabonatakoa ontsatorena, espeziala da. Geure azoki, berton azoki. Pasan urtienen gendun klaustruen, franziskan klaustruen eta giro super politzeokin zuen. Eta oso berezize gainera sentiten ginen haulan familizen,
Oso politxe. Hori oso da, politxe zen. Andramei pasata edo lan? Ekainien. Ekainien, bai, ekize, ekainien. Ekainien. Igual giru gaitxibe bai, holan, ude giru edo. Bai, igual dizepe bai lagundu itzen dago, bai. Bai. Eta bera leku be bai oso, ez da gozu da, Bai, eta Bai, eta da, oso da ganera ondino alda ondino hobetu bai, bai. askoz gizau, dako ondino non sukutu esaten dana berbie, non espremidu gizau. Barri no? Hirugarren urtizen da. Bai, jenteri gustaitzen datxo. Bai. Jenteri gustaitzen datxo, eta ganera jenteri gustaitzen datxo, batera zutie, egotie, gegoaz berbaitxie, gegoaz esetutie, edo geuri perguntetie, edo, bitu ez duzakintak, edo, eso behitzezo. Da, nik igual etxui esetute, da bertan esetuten txuie. Hauri da, eta ez da bakarrik esetu, zenoke, da, egun bet, normalien, badano gauzenak alien lagunekaz, o familiz llegaz holan, eta egun lanien gauz. Dalkarregaz gauz. Eta egun lanien gauz, eta hori jente debe bai, garantzi bat emoten txo, ostras, nien hau hemen parranda, jiji, jaja, bai hone biharrin dauz, da hemen dauz, eta salduten, eta gauzek itzen, eta ez da erreza egotie, ez bertan montaji itxie, bertan pillo bat ordu pasatie, jentigaz berbaitxe pillo bat, hori asko nire esko guztan, bai, klaro, egun guztiz nazkanien kantxatak abaten zu. Bai, da, esfortzo bata, eta hitzen dana, hori bat, ez begiru emoteko herrizen, eta urteteko kalera jentik esetuteko komertzizuek eta aukera. Dinetena da, bai, geupe bai, erakusten txagule, arrezeri kapasak adizela, sakrifizio bat itxeko, geure barruan, ez da, geukitzen dule. En vez de kanpotik ekarri, hori da. Eta ganera, bertan, zuzenien itzen dule, hori. Eta gaur egunien zuzenien emotie, servizio bat, sobre todo zukin gozune zapatuen, txakurre bai, eta politxoi mini, eta hori dana, edo neuke bordaten makini erungotena zuzenien, edo beste batzuk aifrai arrintzen dabina, edo graduete... Gehien bat ez bakarrik zuzenitzen zune, sino zelan itzen zun, jentirik guztaitzen da, txoko, nik pasen urtien... Da ikustie zelan itzen zun, nik pasen urtien, apunte nagoen, bitu, zelako desorden nagoen nahien, bai, hor apunte batzuk hartu dute zen, eta zen, eta atarren urterako, haunek hobetu bidotez. Ez bertan nahuela hobetu, sino que ja bertara nuenean hobetu te egon bidiez. Eta horton, pasen urtien badakitz gauze batzuk oso asko gustada esan dizela, horton, gauze gehiago ongo diez hobetu. Edo azalduten zuie, zerringo zuien, zapatuen edo hemen geratuko gara danok jakimarik. Zerringo zu, azaldu esan jenti. Nik makini bajatukot, eta aparte nire produktu salduteko, makini bertan zuzenien imingotezke bordaten gauzek, baina horton, gehiago baten, neon nahi esplikiten, zelan nauen itzen, zelan itzen duten, ze kostaten dan, zelan itzen dauen, noren txako aldan esan, noren txako ez. Ze pasen urtien okin joten, momento oso super pose bat, osan persona bat, berezizia esan zana, eta okin zen noten ordu erdi, behituten aulan makini dizelan, eta... Metraiet erungu zu bertan orduen? Ez, gauzi da, ni berari automatikamente espliketzaten, igual 20 minutun, eta beran, ama albuen, eta semi aulan behituten aulan da. Hombre, era kargaringo zandatxon, bera, taka berdan, zuk espliketan, eta bera personie, atentzin mintze, da ma, tranquil, dizune, zelako postasune. Eta hori nebentsan dut, bertango zendanok, kontutan gizago kimidule. Nik hauri da gizien gotena, egun guztien. Bueno, jungo garamen ditxukitik, non hor gure badauen preguntek jun aputeten atutxan metraietiri buruz, beran taka hori. Anongo da. Jungo gara apunteten edo WhatsAppez. Ia, neritz, zuzeren guzu txakurrekaz ba?
Bani danatarikue, zeukuzu nahi gotxutan. Ez behar, gure tesania, gure Ez, zure nik, a ber- txapurgana circensiek, diez. Espektakulu ingo da bie edo zeukingo zu... Hombre, bueno, ez, espektakulo zeukingo zu, nego ikusten. Vale. Ze, ni paraten banaien baitzen ulie, zeukin bizu lekue, Aurri dengo nego zuna ikusteko. bertan, ez da? Ulie darantzako, ez da? Bai, ulie baikot bertan txakurreri, bai, bertan ikot. Aparte de produktu eruen, erakusteko gentie kontxetxe hartuteko nire lana ez dara bakarrik horraztu. Ez, nire lana da pasentzize, denpori dedike, txakurreri erakutsi ez dala txarra, da jentik ikusteko ez dala, esaten da hostieles, ai ama, ez que, a saber lo que le haces. Ba ez, etorri, ikusten, ikusi, zeitzen duten. Atiek igiriko zuie. Ahí está, bai, ikusteko. Iratze, zuke zu erungo diotrizen erroi bertara, ez da? Gauri baino ez da falta. Audifonuek erungo da musikia beta entzuteko. Vale. Bueno, hemen bakotxakan zeuen esparrun zauzie, batzuk alzuie igual erakustarazi gizau zeuen jardueri eta beste batzuk igual, estepa. Ze jentik azkani petxaten daue, pitu, ala du eze ofertak erutez, hori be jenti ongo da, no? Danataikuen, no pasaten dan esaten, ofertak bile, no? Bueno, hori zorakeriz da, ganga bile urteti. Bai, horrepe bai badauz, Horrepe bai Bueno, badauz. bai, claro, bueno, bakotxak... Zeu ikusti bertan ja gangi. Ave Maria. Bai, erungo zu, bakizu, eskatutxuten atutxa haunako mamendako makinarako txapel txikitxuna, koraten zara? Txapel txikizen alzuna egin ezaztasun 30 zentimetro. Txikiz hauek tauz. Txikiz hauek. Bai. Bueno, bakuka haulako bat guzangu... Bueno, bertan ningu, gure oso. Venga, bertan ningu. Ia. Vale, hau datu, bueno, aitorrek korregiko, espadan zuzen edo. Gaur egun, 70 establezimentu zarie elkartien. 70 hemen bermion. Bai. Zeuen artien ze esperientzia edo historio konteten zuie normalien bazkide barri bati. Bueno, hau esan du lehen aitorri, barriz da atorni bai. Bueno, tamen dakuza, abantaiek, sartzeko animo, bai, hau bitu direktamente kentuku, ze, ja, esan zuie lehen, nik uste dut, ez tala ongo bermion, nonor igiritzen dauena dendaren bat, edo komertzizoren bat, erakargarri eratzen eitzen bertonen sartuti. Oen dela gitzik ganera ofizinen, torza, zandazten neska bat, galdetuten ia zelana zauen sartu, eta hori, esplik esan txaten apurbet ganetik, igiritzen dagoeniko ia etorko dara, eskatutzaten informazio, oza, emontzaten informazio guztize da ia gente animeten badan, gauzek eitzen ez da. Badago nino uste zuie, datuk ez daguz, komertzizorik bermion ez dauena elkarte honen barruen? Bai, badauz, bai. Pillo bat. Bai, hasi, bai. Aitorrela ez, independiente. Independientes. Bai, dino zuie lokal barik, no? Ez, lokalak azue bai, Lokalak azue bai? Bai. Ez, bai, eurek, bai, igual pentsaten dabila, ez dabila bihar berton, edo zetako honik, total. Bai, ez dabizetuten, ez dizkonturetuten zemat altzonemon, eta ze honadan elkarte baten egotie, eta elkar lagundutie, eta edozetarako taldin imitzen zuzio zer, eta danok auspres lagunduteko, edo idea onak emoteko, edo gure helburu hori da, danok bateitzie eta aurrera zutie, eta albokuek aurrera baduen neupe irebazten dut, hori da gauzie. Laguntza handiz, nik hori da ikusi dutena, eta nipetxetot hauntzetala orain dela momentu horrekita huiena jentia apunteteko. Pelukeizek, azkanin ezke hor onzan momento bat, zinea egiritzen zamazke pelukeizek, bueno, pertsonanak, fruterizek, Bai. da, haulan dago ABC bat, dana haulan... Bueno, hau txek egiri daue txino barri eta hemen onduen, ez da? Bai. Ez da barriz beku da. Osa, gora izan dau. Beko eroskizen dauen txinon dize. Bai. Lokal mandu okintzanak gero atzeko lokala bertu izan dauen auri. Auri izan da gora. Izan da gora. Eta beku esarratu? Bai, esan doztiena, Bai, Amplieten dabil. Beku intxabela zarratu da, bertara hauna gora, bizkaigo jaure herrire jundela. Gudote ikusi, esan, hauntzekin dutela lan bat aztion,
espresan esan da hori lana. Karnazeri barri bete gilko deula argentino batzuk, punto kriolloa dako nahi zena, lehenko izartu gozaneko lekuen, gaur injaui negura zinua, eta, Europe bai, azteitxe ametik baldei bat edo egin kotxago edo sope bai, edo... Danon esan zu? Lehenko izartu goza, karnazeri zen? BMN albuen. BMN albuen. BMN... Bai. Hani minjauie, eta, bitu, lehen nokin june kanaseri oso puntero bat, esan da nahi zarzoza, peni esan da, zarratotina, bitu, beste oportunidade bat hau, kanpotik itorri da hau, kanpotik itorri da, argentinoetik ez da, esango txutia ikurreine barruentako dela, ze intxatien hilana eta ikurreine barruentako dela. Orduen, kanpotik aldiz itorri denda batzuk, edo komerzio batzuk, edo fabrikek, edo geure barruen ikusi bidu horrek geure herritar barruen sartutie, ez duz sartu bihar, eta hori neupe askotan nintzen dut, ez da ona hori, sartu nesako baten eta eskina baten nintzen, eta zan hango zaku beti ez. Hori faio neupe badakot, hemen dinot, esaten dut, pentsen dut, geure barruen inbidule hori gehi jaulan du, hor kanpotik datozenak geure barrure sartuteko, eta geure kulturie, geure hizkuntzie, eta zer dan bermiotarra esatie, ze importantie dan bermiotarra esatie, eta bizarko gunien, ikusten dulez kanpotar asko, tabernak eta emin jauina, kanpotarrak eta esan dizena, edo albainelak eta hori dara, niretzako gaur egunien beste bermietar batzuk diez, Bardin Lorin edo Mijail edo Nubia edo badako egin izena geutarrati ez, igual euskaraz ez da bihitzen, batzuk hasi diez eta dientzut geure parte dizela, bermietarran parte dizela, eta hori kapazidadi dakuneku geu bermietartuteko lez, egin zeukatutxa, hori banderi emede punto kriolloa, eta esan, hauran duten doz, da gero... Badakoie, antzen hauitzen euren kamista batzuk, eta Argentinako eskudue, eta ikurriña batera, eta, ikusioten, eske barrora, etorria ez, eta, bertelasun ikusi, eta gero beste karnaziri batzuk bai, ez da bermientako zenak, gero betiko karnaziri zetara bai, holan juen, eta gauzeko betuteko. Bitu zer lortuten zuien azkani batuten zarenien. Ez que bertoneko... Gitzienez informata hotie. Gauzen nuklearra hauri da, gero hartien hartu emona okitzie, eta bitu, ni bertoneko enagin esan bai, neugaz aukin zuien tratue esan da oso ona. Eta ni beti esetx. Alan da, ganera zebi esate zantzuten. Da ganera gero geu berriro lagundu. Bueno. Azkanien bai, batzuk izo kostaten gari ez. Bintze, preston zara niko torzak. Eta esku eki gritxe. Eta postasunan dizegaz, eta laguntasunan dizegaz hartuztazuie, eta... Gustatxo neritxeri bebai hartazi, zekasi giritxe hartuntxule. Hauri bizarra esu gure goberna... Abizuna esaten, bizarra ez toztitxitzen ikututen. Datzeko kolektibez ez toztitxitzen. Zeuk txapeltxu bet berari neritxeri zapatuen, da berake agarratiako txura hori bizarra hori. Gane, kanitxetu inbezina hori bizarra. Esen bideo, bizarra que bai. Bueno, kuadrilla, zeu zer guzuie esan, akabateko... herritarreri, ongitorri aparte, nik... Zapato domekan, frontoien ongo gari zela, esku ezabalik, hori, egualdi edarra ingo da bantxa, da espada eguen be, guk frontoi barrun gauz. Bueno, hori, barrun gauz da, venga. Da, politxo. Aizta. Ikusko zien eritxe beran hartazizeri eta horrazizeri eta trebezi handizegaz, atutxaben zarata makinean takataka da biharrien, eta bueno, gero hainbat eta hainbat produktu eta arroi ona. Eta beste guztizepe, bai. Asko gauz. Aparte,
kantak eta abestize, pusgarrizek Pusgarrizepe bai, no? egongo diez. Pintakara, zabe, bai. Pintakara oso garrantzitsua dena. Bai. Hori pasako zara, ez da. Makini. Gero rosa. Bitu, pasan urtean, alan tontun hartu izan duen pintakara zena, eta lehen pintxeten neu esan haien. Eta gero danak, lopo bai gudot ez da zer. Eta, bihurtu zen gauze bat super politxe. Eta nik dutena da, familizegaz, lagunekaz, kuadrillegaz, biharreko kuadrillegaz, eta danekaz, Gastroguni be bai ongo da. Gastroguni be bai ongo da. Aurrongo didez balea, tekimua eta kantineko. Eta gero horroz dantza taldeko epe bai etorko diez, bederatzi taldetxuk ingo da bidantzan, bueno, gauze bila. Zeri buruzon gara berbetan, hau gara. Ez du inberroan ere da. Niki gauzetxuk dut egin berba, oso garrantzitsu dena eta lehen egin june berba. Beitu du, ontseko aztien, komertzizue bai etxietan bai, sastarran fakturie ailega dazkule. Badakitz batxuri igual hau egitxuele guztako. Bai, komertzizuri, zebo ezakitzeko, doblie intzoskuie izen. Eta hori da salvajada mando bat. Bai, minan diseinu. Nike Da, depende ze lokal, salvajada no lo es que hauria, siguiente. depende zelako lokala dako son, fakture batzuk oso handizetiez. Da, ez da baten urtien, Ez, iebiri behin da, eta ostras, aldazanek oso kaltegarrize gure herrizentzako. Bueno, komertzizuntzako, generalien. Bai, etxentzako, ez horren gaine, claro, etxen bizi gara, eskara bizi zubizen espizan. bueno, pasako txagu hau, zuk erungo zu atutxa hau tertulire, seguramente. Aitorrek esangozku, tokaten danien, komertzizio bertoneko ordezkari modure zelan afektatzen damen horrek hauri komertzio. Guk botako udalari, así que... Bueno, Europatik dator, uste dute gora hue bota biko zuriela. Bai, ametik hasi bide. Ametik hasi bide. Eso es lehenko kuatia mentxo bide. Vale. Bueno, eskerrik asko etortik gaitxi, Aitor Ibargutxi, Eneri Txormetxe Barria, Aitor Ratutxari, Iratxe Portondo eta Miren Tojari. Hemen notik gaitxik. Hemen zeuen iragarkizeka sakabaku... Eskerrik asko zeuen. Bai, Berton erosi, ez Berton bizi, Berton erosi. Eta hemen erosi. Muy bien, ala. Txalo bat. Ondo segi, kuadrilla. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Urtebete pasada esan zendunetik ez dako zule kalerako gogorik. Kantxata zauzela betiotigaz betiko igualak, betiko estorizek, betiko txiste txarrak. Ondo erdu! Sasoi oso! Erdu, barrure, venga! Gorkotsue, geure gorkotsue, venga! Nabitu nondi nora, faltan botaten zu berbainkeran larrei arrimeten san lagune, edo txikito bigaz lar kariñosa plantaten sana. Barre fuerti egiten zauena, beti etorten sana berandu, bai apurbet berandu aurarte lotuteko konbentziten izan txune. Zema bider damutu zara, zeutakizuneri ezinelako atrebidu ezer esaten. Edo harin ebestine ondino ezaralakon juen parkaske. Urtebetin zemat bider imaginezuz galbani gaitxik june zinen kontzertuek. Amu manera jaten june zinen domekak. Zema bider damutu zara esatigaz. Total, hamen herrizen beti pasaten da betiko bardine. Babitu orain. Egune petxerak ordu dakoie. Da zupak harrikuzu herrizeko itxi bera ibili, eskaparate danatan zeure bururi behitu, eta gurutzatute zaran edonori abrazo bat emon, eta urte barri hona dezie. Honetan hilietan konturetu zara, pertsona klase bidauzela. Arazueri aukerak ikusten txoiesenak, eta edozein txikikeri gaitxik enkai eta lotuten dizenak. Da besti okamen gabiz, batetik bestera. Egun baten zauzo goño baino fuerti hau, eta bestietan portoka dokinelez. Bakizorako bidi baino floju. Da kostaitzen datxuen denitie. Batzutan. Hobeto da la ostabe, así que erarik hastie. Venga, ba, dale, Aurre haitxik urte barrize estu asko bizi zen estu zenak errepasaten. Bai, aurretitakune bizitzeko goguaz. Bizize, erregalo atalako.
Ta estatxu etorko pakete baten. Etxu ekarko repartidora batek. Bizize erregalo bata, eta bakarrik alzu lortu zeure herri zen. Bidizo honetan ikusi zuzen gauzetan alez,